pasatu da, ezta? Lehenengo gazteria, han joaten zan mendira, joaten ziren trigitrizakin, erromereak itxera, neskak eta mutilak, han, apaiza goten zan beti begira-begira, eta hola, izaten zan oso bukolikoa eta oso naif, izaten zan, bai, gara jortan, uf, gaur zela galtu diren gauzak, ezta? Oindala pare bat ilaz eginen joaten, lagun kuadrigie, lagun baten bidez ezagutu genuen lekoa da pia guztiakun. Eta itxe zapaturo joaten gara eta itxel pasetango bertan. Oindala pare bat ilaz initzan juten lagunekin, ba, surf eta txendo igual zapatu arratzaldian, eta gero ba, bertati pasaten gara, bueltatxu bat emon, trago batzuk, neskakin berba, eta bueno, elegante. Edade ez danetarik egoten da, bai gaztie sartxoa danetariko, da, pe ondo pasetan. Eta erringuruko jenti egoten da pila bat, eta surfistak eta bai egoten dide desente. Ba, desente txuek. Natura erdi jan dago, eta bueno, errez elduleik eko txian, eta bueno, arazua, ba ez tola autobus izuteko, baina bueno, arreglaten gara. Ja ez da mendian, mendian ez da, ja hori mendiaren ahoan zan. Ja orain beste leku batzuetan sartzen dira gazteak, horre hoten dira, claro, besteak ez ikusteko bez ere egiten duten. Lehenago apaizak egoten ziren begira eta familia bebai, eta gero bebai ba, kontuak egiten hau igual ezkonduko da bestearekin, ez da egizer. Orain, normalean, nagusiak ez dakite zer egiten duten gazteak. Biltzen dira leku itxietan. Hori da nire teziaren lehenengo kapitulua. Bile batzuk izango zen, kuadriako pare baten eskigaz itxik gendu nien, ba, fuera bila ziginen barriro. Da, betiko tabernak eta japuru eta burri dute, lekun bila ziginen, da, bueno, hori tope gendun, da, bertan itxel pasetegu. Bueno, gertzen bat, gaztiak, baina, bueno, lantzin ikusten du, ba, eta deko zentibe, bai, da, bueno, gu tartian manejaten gara, bai. Fenomeno soziologiko izugarrizkoa bihurtu da. Hemen herrian, jendeak inoiz ez du olakorik ikusi, era moduko jendea etortzen da, mundu osokoak bebai, ez bakarrik hemen herrikoak, Bizkaia osotik hasi izan jendea etortzen, eta orain etortzen dira, ba, ez da, munduko bazter guztietatik. Ну, уже, наверное, несколько лет. Дискотека, она уже старая, в принципе, то есть она до сих пор современная, но открылась давно. Работаем, ну, где-то 2-3 года. Llevo 6 meses y medio aproximadamente, sí. Trabajando, estoy sirviendo los tragos de barman. Y bueno, muy bien. Estoy cómodo con el trabajo. Ну, по большому счету, нет. Народ нормально себя ведет, как бы, ну, да, ну, мудачо, ну, немножко пидоры, но как бы все хорошо, без проблем. Viene un poco de todo, más gente joven, sí. Algunos muy buenos para el trago. A veces terminan llorando incluso en la barra, es un poco incómodo, pero está bien. Ну, иногда надо немножко рукой, как бы, дать понять, что да. Sí, en general el ambiente es bueno. Problemas no he tenido, salvo a la hora de pagar. Cuesta hacer que la gente pague, en el sentido de que todos quieren pagar, pero se terminan peleando quién paga. Pero no, en general está todo bien, sin problema. Ba bai, urte bete dauka zabalik, txiri pitxinek, eta ba, herriaren dako ba, batzuen txako kolpe nahiko fuerte izan da, pizkar gezkatuta daude, plataforma ateratu dute, eta oso azerra daude, atomiko jarri dira, herriko hainbatek, eta hor daude gauta egun, pankartakin, txiri pitxin itxi, itxi txiri pitxin, txiri pitxin itxi, eta bai bai, nahiko jendeak berdin joaten da, hori esaten dizut. Baina hor daude. Plataforma eratu dute, ez dakit alderdi politikoa ere hor dabilen egiteko asmoarekin. Eta, bueno, ba, konflikto bat daukagu, eta hori ere nire tezian, ba, pizkatik azten, bueno, aztertzen dut, ez da? Konflikto hori, ba, bi aldetatik, ez da? Alde batetik, txiri-txiri-pitzin maite dutenen aldetik, eta beste alde batetik, ba, herrian horren kontra agertzen diren guztien postura ere, ba, erreflejatuz. Ba, ni diskoteka horregaz oso azerren nago, ze zabaldu da benetik, beti guten da nire gizona horra. Eta gero, datorren orduetan, da ganer ez teste kasurik itxen, ba, oso motivazio ezberdina daude. Nire inkestak egiten ditut, eta
bakoitza bere gauzara joaten da, bai? Gaztea badukate motivazio bat, zarraua beste bat, ez dakit hemen esan daiteken publikoki, ez da, baina jendea sexu harremanak bilatzera ere joaten da. Eta beste batzu, ba, bakarrik musika entzutera. Neskak edo, egongo di, andrak edo, ustekin nortzu dauzeme. Pentsetan egonaz lagun bategaz, egun baten plantau dotore-dotore eta junen biotela horrezea. Ia zer dobe. Dei atrapetan mod, nire gizona ia noaz da bila. Baina guztien artean ikusi dut azkenengo motivazioa dela liberatzea. Danak bilatzen dute liberazio bat txiri-txiri pitxinean.